Kasu honetan izena da nahiko prof. Oso limbo, bere aldetik ere bai, ez? Oso limbo. Valentria latza izan zen. Eta beltzezko gizonen ametsa ez da oraindik bukatu. FIBA Europe Cupeko finalaren joanekoa. Bilbao Basket, Salonikako PAOK. Miribilla infernua izango da. Asteazken arratsaldean zuzenean ETV baten. Etorkizuneko soinua dago entzungai. Zure belarrien preziagarri. Zure burmuinerako bizigai. Konpainian sentitzea. Irratia da. Podcasta. Audioliburua. Non nahi, noiz nahi. Guau, gure audioa. Guau, audio plataforma bat da. EITB-ren audio unibertso osoa eta euskal komunitatearen audio ekoizpenak biltzen dituena. Erabiltzen erraza eta aukera ugarirekin. Gure irratiak entzun ditzakezu, zuzenean edo eskaeraren arabera. Gure podcastak ezagutu, gogoko dituzun edukietara harpidetu. Bilatzailea erabili dezakezu edukiak errazako topatzeko eta zure beharren arabera iragazi. Osatu zure playlistak. Jarraitu entzuten utzi zenuen unean. Sartu nire audioak atalera zure edukiak kudeatzeko. Ezagutu gure katalogoa. Deskargatu edukiak geroago entzuteko. Aktibatu audio transkripzioa. Eta entzuteaz gain, gure eduki batzuk ikusi ere egin ditzakezu. Horrelakoa da Guau. Euskal gizartearentzat erreferentziazko plataforma, bere kalitatezko eduki askotariko eta interesgarriengatik. Guau, gure audioa.